Palagunok ongo etorri Lasto Txapelen kanalean Txapel naiz eta horrengo honetan partida baten errepikamen bat dakarkizuet. Elfo Silvanakoin kaso honetan Imperioaren kontra, esarkatu erratu naiz. Anpora. Elfo Silvanak Imperioaren kontra eta dituen unitateekin, berriekin eta bar. Ondo goratzen badut, hau da, batzigu horrek pikabena, eta hori, unitate berriak ditu bost, eta besteak, unitate randona, eta imperioan, unitate berriak direnak, aspaldian ditugunez, ez ditugu ikusiko gure ejerzitoa, bilakatuko da asko mobilitatean, edo mobilitatea izango da, mugimendua izango da bere gakoa eta vanguardian jarri aldiren unitateak imperioa desgastatzen joateko forestalekin, Warhammer munduko nire unitate gustokonetariko atekin armada klasiko bat eta lurralde, izatez Elfo Silvanoak hobeto konpontzen dira basak daudenean, baina batai honetan egokitu egin beharko dira eremu zabaletan borrokatzera bereaz, gero noskare kanpaina aurrerago jarraituko dut, ez da zuzeneko txiki honetan izango, baina eta jonga apur bat gure ejerzitoa komentatzen eta imperioarena nahiko arraroa delako zentzu batean edo bestean. Elfo Silvanoak bat izan dira geldi. Orduan, gure armada honako izan da. Lehenengo lerroan posizioa mantentzen saiatu alizateko Guardia Eterna eskutuarekin. Guardia Eterna eskuturik gabe ilatzekin posizioa mantentzeko eta esperientzia puntu zilarrezko 2 puntu esperientziarekin. Erdian, Guardia Eterna Corazón de Invierno eskutuekin, hau unitate berria da, ikusten duzuen moduan. Koloreak ere aldatzen dira, hau dituzte kolore berdeak eta zuriak, eta hauek aldiz urdin celestea eta hemen urre kolorekoa edo kolor marroia, eta hemen beste Guardia Eterna posizioa mantentzeko. Atzean Guardia Eterna Astiles Fuego Estelarekin, atake magikoak eta zuzkoak min egiteko, oso baliagarria batez ere kondo vampiren kontra, Exploradores del Bosque Profundo, beste arkero mota batzuk, eta uste dut gutxiago heltzen direla, berdina heltzen dira, beste batzuk heltzen dira gutxiago. Hemen, Embaucadores de Loek, dantzari gerlariak, bere eskutuarekin eta bere lantza ikoitza, eta ikusten duzuen moduan, jarrapatu alduan aurpegia daukate gorriz marrastu eta hemen daukate kasko polit bat. Gero hombre arbol bat edo gizaki zuaitz bat min asko egiteko kasu honetan. Eta liderazgo emateko ikusi potentzia ere oso potentea dela. Hemen acechador de caminos izango litzatekeela
forestalen eliteren artean, orokar nahi zen dira kapitainak eta heroiak, Orion betiko leselfo silbanoak gidatzen borrokara, gero guardanes de Tildrar, basatiko esploratzaileak eta duten gauza ezberdintasuna da, dituztela eskutuak eta lantzak eta korazak txikitzen dituztela. Gero atzean ditugu Cazadores Salvajes de Kurnoz, dira elitea eta kodexean hauek agertuko litzatezke, oreinetan eskutekin. Eta despion mangardia baino jarri du gatzean, espara flankatu nahi badigute edo ez. Arrano erraldoi bat hemen. Bueno, min asko egiteko eta goitik bere azotzean unitateak txikitzeko dragoi bat, beldurra sortzeko gizakien bihotzetan eta Sister of Thorn eta Hermanas del Espino, eraso pozoitzuak dituztena, eta orain gure teknika avanzatua, hau gezin de aurrera batzuk jarra daitezkan gehienak ez, eta orain taktika aurretoak deitzen ditudanak, aurrean 2 unitate jinetes del bosque, arkuekin. Zein ideia da unitate hauek desgastatzen joatea pizkanaka. Eta erretiratzen joatea hauek ona heldu arte. 2 unitate, hemendik forestal normalak min egiteko eta desgastatzen jateko, gainera armadura penetrazioa dutenez, eraginkorra da espatari handiak zuntzitzeko. Eta hemen, ojos de halcón de Drakira, elitea hauen artean. Eta imperioa ezer dauka. Lantzariak, unitate bat, Reiz Guarra, Karl Franz Emperadorearen guardia pertsona izango litzatekena, espatariak, arkabuslariak, Karl Franz eskutsi galmarasekin, espatari gehiago, espatariak, espatari handiak, salba kainoiak, lantzariak eta batidoreak eta hijos de Sigmar espatariak egingo ez dutena, beraz, joan gara pur bat. Aurrera horiek posizio eta tiroka ari diren bitartean fokus egiten kasu honetan espateri eta hauek hasi beharko litzatezke mugitzen berehala orain ditugu hartzeko posizio hauek eta salditeriaren abantaila eta gura izateko, eta hauek bitartean tiro egiten jarraitzen dute eta ikusi zuen moduan minazo egiten du. Salba eskainoia mindu daute baita espatariak ere laizte eta duta desgaste teknika bat, hemen badator batidoreak tiro egiteko eta bitartea manten ditugu unitateak hemen tiro egiten. Horrela, desgastatzen joaten garen bitartean, etorkizunai begira edo luzera begira guk unitate gehiago izatea ondo dago. Hemen hasi diraia erretiratzen forestalak eta erretiratzen diren bitartean tiro egin aldutenez, hasi diraia erretiro, hemen mantentzen ditu apur bat gehiago saldiak, hor justo ikusi zuen nola saldi bat eta bere salduna
hil egin diren, eta jarraitzen dut hemen, tiroak egiten hauek bera atozen bitartea. Ikusten zuen moduan, korrek egiten daude eta dire egiten daude. Eta kalbazainoia dago guzti zuntzituta eta den finkatuko dira batidore eta minasko egiten dutelako, eta hemen, etorri bitartean, jarraituko dugu tiro egiten, eta hau beste posizio baten biladoaz, zaldiak baina asko ere motelagoak direlako. Oraindik ez dira heldu, eskuz esku, eta batidoreak daude ia bizitzaz txarto, salba kainoia dago guztiz zuntzituta, eta espate gazi dira ja unitateak ere galtzen. Guk hemen ikusi zuen lehen nola unitate bat galdu dudan, eta hemen bitartean gerlariak hasi diren onantxe urbiltzen lehen bailen eltxeok hemen jarraitzen dute atiroak bata koitzari, lantzariak ere jausten doaz, eta hauek uste zaiatzen direla flankeo bat egiten. Zaldiarekin houten litzateke, baina unitate bat bakarrik dutenez. Eta hemen jarraitzen dute tiro egiten erretiratzen diren bitartean. Hemen zalditeria eta gazi duten animaliak doazenez azkarrago, lehenago heltzen dira bidali ditudan posizioetara. Eta bataia gertatuko da hemengo sektore honetan, hor agertzen da reiz guarra eta zigara bere tiro egiten. Batez ere ikusi duzen moduan armadura pilo bat dauka eta unitate hauek min asko egiten dutenez eta armadura mine egiteko oso erabilgarriak direnez, egiten dut fokus bat horra. Hemen, agertzen da bataia gurea dela. Batez izan da, kalbazkena zuntzitzea eta arkulariak egin duten bere lana. Hemen bitartean jarraitzen dute aurrerantza joaten. Eta hemen, kontzen gara hemen, eta hemen, sartitu hermanas del Espino, min pozoia sartzeko. Eta apur bat borrokan traba egiteko, agian ez daukerarik honen izan, borratik sartzen dugu dragoia beldurreren sartzeko euren artean. Bidaltzen ditugu gora dantzari gerlariak eta gurnitateak hasten dira heltzen pizkanaka. Dragoiak beldurre sortzea egingo du hori morala geiste, eta hemen bitartean forestalak unitate hori zuntzitzen berriro ez itzultzeko guregana. Bataia nahiko gureganatu dago, eta hemen hasiko dira imperioaren kargak eta arizatez, elfoak gizak asko ez ere hobeagoak jaborrok, eta hemen ikusi lehenengo karga dantzari hauen eta hauek pizkanaka heltzen doaz onarte, eta hauek aparte forestalen punteriarekin eta beldurra sortzen duenez bataia gure ganatzen ari gara, eta hemen hauek bitartean tiro egiten unitate espatari handiei, eta hemen barion jauna apur bat itxaro, eta hemen hasiko da buruzko bataia mingarre. Gaina honek egiten du mil magikoa da gaute arma indar hori Orion.
Hasiko da jaleo guztia lantzariak eta espatari handiekin. Hora zide jarka auslarek hasiko da laizter tiro egiten eta gu bidaltzen ditugu hauek kanpore eta hemen biziraun diren Sister of Thor ingeles ez euskaz no esango izateke. Bueno, hemen gure gerlariak hasi dira hauen kontra borroek egiten, guk hemen erdia mantentzen dugun bitartean. Hemen saldiak hasi dira, saldiak oreinak ies egitet, hemen formazio mantentzen nahi gara. Eta forestalak urrutetik bere lana bikain egiten ari da, nahiz eta egon nahiko nekatuta dagoeneko. Eta hauek fresko daudenez, hauen kontra borrok egiteko ondo dago, gainera hori beldurra gizaki hau hemen egotea. Eta gero non dago dragoia. Dragoia hemen egotea bera egiten du unitateetan beldurra. Sortze hor saldiak hasi dira ies egiten lantzarien kontra joateko eta hasiko da hemen beste batalla bat bi hauen artean. Kamera geldoan ikusiko dugu bien arteko karga oso epikoa izango dena. Hori ikusten zuen miniatura bat, ez du garrapatu hori adibidez. Erasotzen eta hemen hasi gara gure habilitateak eta erabiltzen. Dragoia sortzen duen beldurra imperioan nabaritzen hasten da. Eta lere batai ez dago oraindik irasita, hemen sartu ditugu mastinak mina egiteko. Eta horreraztu ditugu gure oreinak frontea mantentzen dugun bitartean. Uste dut azken hau ez nudara bidali borrokaran ikusi daude oso txarto bizitza zora zigara magia eta erabiltzen eta bueno, ikusten zen moduan gizaki zuaitza moral ameten dago eta hemen posizioa oso ondo mantentzen daude. Arkauslariak ezakiz gati den zute tiro egiten. Eta hemen gure armen abantaia oso nabaria da. Hora zidea tiro egiten, ematen forestalak bere lan egiten, hauek lagunduta. Eta hor, horionek ere morola ematen dago gure tropei eta edo duan mugitzen dugu arranoa laguntza emateko eta hemen jarraitzen dugu tiro egiten espatarei atzetik, beraz atzetik azitzen min agazto egiten diet, hemen dago Orion ere borrokan hor sartzen dugu arranoak Alfransen kontra eta kargan atxaotatzen dugu.